Eguerdion, ongi etorri danoi Gerediagara, Abadiñora, nire herrire, geure herrire, leku berezize dago ez da. Nik neupe kariño espeziala doteko den leku honein nire aite bertako edalako, Geriziakue, Artalar basarrikue. Eta gure nahi ez, ona natorren guztietan, atzerako denporetara do behire ipintzenaz ez, iraganera. Beti umetatik edo, beti ukin jota amez batez, holan gureko nuke denporien makina bat eukin, eta bertan sartu, eta ez dakit orduan egin ziren batzar bat edo ikusti, ez da? Ikusteko zelako esan orduko jentie, ze ardura euki esan, zelan ziren euren eztabaidak, ez dakit jente ona etesan, ala ez, beti ukin jot, ez? Hori gogori. Eta, baina sekule enamena amestuko, izen da, neu egongo nintzela, hemen Gerizian ordukoaren ordezkari zen ondoroekoekin, ez? Zuokin egongo nintzela. Horraitik gaur, privilegiada bat sentitzen az, horre badan niretzako zuen aurrien egotik, eta realidadiek ametsa gainditu dau, eta bete da neurri baten nire amets hori denporien emakinen bierriparik. Hemen hau zuen aurrien, Durangaldeko jente langile, jente buru argi, esku zabalenen aurrien. Zuok, uste zarila, hemen Durangaldeko jente ona, eta zuok danok egiten dugu Euskal Herria bildu. Jente komprometidu basarie, eta gaur alkate gaixok konpromiso hori erakusteko manifestu hau sinatuko zue. Ez da dokumentu itxi bat, oinarri zendu edeko, eta oinarri zendu hori da zuo danok hemen urtiotan egin duzuen lana udal ezberdinetan. Eta ez da itxize, proposamena dakarzelako gure konpromisoek aurrera behire. Zer gure dugun, ze Durangalde gure dugun, ze Bizkaia gure dugun, eta ze Euskal Herrien gure dugun zehaztuko da bienak. Herritik herrizentzako einiko proposamena da, herritik herrizentzako einiko manifestu da, apaltasunez, baina injerraz aldi berien. Eta horren, apaltasun horren eta injer horren adibidie zuok zarie, baite gure batzar nagusietako zerrenda burue, Bea Ilardia, Oinartuineko Makunidadeko gure presidentie, Aitor López, eta urrengo presidentie, Ane Abanzabalegi. Dano begire gauz datozen hauteskundiei, udal hauteskundiei, eta, esan bierra deket, eta dano jakitun zauzio beste hauteskunde batzu badaukezela horrepaino harina, eta gogor emiule horretan bebai, erabaki horrak izango dielako, eta erabaki horrak izango garelako gu, aukeri edeku gero eta geixi hau izeteko, eta, esan bezala, apaltasunez eta injarrez, animo, eta zatoz, Behilarria, gure hautagai zendo, eta injartzuen, eskerrik asko. Azkeneko hilabeteotan sarriten toko biat, jenden aurrean berbaitea. Baina oingoan ezberdina da, oingoan jendez inguratuta berbaitea tokaten jat. Tokaten jat, jendeari berbaitea. Eta uste dut, hau ez dela kasualidadea. Ez da kasualidadea, ezerita zauzien harri hoiek herri ezberdinak simbolizetan deurielako. Danak maila berean, danak ondokoak. Eta ganera, herri hoien arteko harremana alkarlanean oinarritzen dozue. Eta horrek asko esaten dau eskualde honen inguruen. Euskal Herria bilduren parte zaretenok badakizue ze importantea dan alkarlana. Orain dela 4 urte, eskualde honetan hainbat alkatetza eskuratu gendua zan. Eta 4 urte paseu eta gero esan genke benetan lan bikaina egin dozuela. El trabajo de Euskal Herria Bildu, aquí como en el resto de Vizcaya, se sustenta en 4 elementos. La transparencia en la gestión, el impulso de la participación y mejorar la vida de las personas. Atzondo, Izurtza, Mañaria, Otxandio eta Zaldibar. Hurbilen dekoguzan instituzioetatik bizitza hobetzea lortu dozue. Ingurukon bizitza hobetzea lortu dozue. Gauza berdina gertatu da mankomunidadeagaz.
Aitorrek eta talde osoak egin dauen lana bikaina izan da. Orain, aneri egokituko jako lana ondo egiten bada eta ondo urtengo dana. Baina orain arte egindako lanak jarraipena eukin behar dau. Eta horretarako oso denbora tarte gitzian, Jasonek esan deuen moduen, badeko guz bi erronka importante. Apirilan, 11 hilabete honetan, Madrileko Kongresu eta Senaturoko hauteskundeak dekogu aurrez aurre. Da datorren hilean dekogu Europa, Foru eta Udal hauteskundiak. Azken hauteskunde hauek mugarri garrantzitsua izango direz guretzako. Eta segaitik, Durangaldean egindan lan horrek jarraipena behar dauelako. Jarraipena eta gure proiektua indartute urten behar dauelako erronka horretatik. Hauteskunde horiek dinoten moduen oso garrantzitsuak direz. Eta ontsideko guz batzuk eta urrengoak ezaiztu hortik indartute urten behar dauela gure proiektua. En las próximas elecciones nos jugamos el consolidar el proyecto de Euskal Herria Bildu. Que se está demostrando además que día a día es el que mejora la vida de las personas. Izan be, Durangaldea beste Bizkaia bat eraikitzeko ezinbesteko tresna da. Eta irudikatzen dugun Bizkaia horren oinarria da Durangaldea. Hemengo herrietan eta eskualdean egindako kudeaketa eta lana irudikatu gure dugu, gure urrengo Bizkaia horretan. Gaur ez dut sentiduten jendaurrean berbaz nagoenik, jendez inguratute baizik. Eta pertsona konprometitu eta langilez inguratuta nagoela sentiduten dut. Eta hori aurrean dekogun erronkarako babes handia emoten dozte eta horregaitik be eskerrak emon gure dotzuedaz. Gaur, harriak eta herriak batu doguz. Eta badau ezaera zar bat inona, dabien harrian goroldi horik ez. Eta gure nortasuna, gure herrigintzaren ereduaren susterra dan beste bat bota gure neuke hemen. Dabilen herrian goroldi horik ez. Zatoz, presidentea, mankomunidadearen presidentea, Aitor López. Egunon, danoi. Bueno, 2015 Durangaldeak hartu ban kolore berezi bat, 6 alkatetza lortu gendu zen, beak esan bezala, Atxondo, Elorrio, Isurtza, Mañaria, Otxandio eta Zaldibar, eta hortaz gain mankomunitateko presidentzia be. Eta hor ditu itzenaz ni, 4 urtetan, ondino aritzenaz, ondino faltatzea eta zile batzuk, hor kudeaketan, eta, bueno, hemen hautagai pilo bat zauziela, gurotzu dut esan, batzutan sufridu egingo zuela, guk sufridu dugun moduen, eta beste batzutan, posez edo, pizkanaka bidi egiten zoiezien einien, eta neurrizek zuek proposatutako neurrizek garatzen dien bitartien, posa be sentiduko dozuela. Guri tokaukaku, kasu honetan, sufrimendu momentu horretan, zuen onduen egotie, eta, bueno, animo ez zuentzako. Bestalde, bueno, politika instituzionalien lan egindaben edonok daki hori, sufrimendu eta posa uztartzen diela. Hemen basauzie bebai legegintzaldi berdinetan, instituzioetan edo kalien, batez be kalien bebai, ez, instituzioek ez die adar bakarra, ez da importantiena be, nahiz da bere garrantziz eduki, kalien lan egin dozuen asko. Orduen, zuei bebai aitortza eta eskertzie, hemen egotie, gurekin, gure hautagaizek, babes hori emoten. Urte asko daroie instituzioetan, lan handiz egiten dugu instituzioetan, udal gobernuen gauzenien eta baita oposizioen bebai, horren aitortza egin nahi dugu gaur, EH Bilduk dekon lanerako grin hori aitortu nahi dugu gaur, horrek eruten gaitu aurrera, guk badaukagu eskualde honentzako proiektu bat, herritaren interesako defendatzen dut hori da gurie, ez daukagu interes partikularrik, interes pribaturik, guk lana egiten dugu
jendeak hobeto bizitzeko, horretarako gauz hemen, herriaren aldeko proiektua dago. Eta, bueno, nik aipatuko neuke, amaitzeko eta hemen urtengo nazpizkat gidoitik, beti nabarmentzen dugu zela EH Bilduren balio batzuk, lehen beak aipatu dauz batzuk, gertutasuna, parte hartzie, talde lana, gardentasuna horrek dautie gure doaizek, beti esaten dugu zena, jendeari beti esaten dutzagu zer dan EH Bildu eta beti aipatzen dugu ezaugarri horrek, eta nik gehituko neuke beste bat. Gure diskurtsoetan bebai sartu behar dugula, eta da kudeatzeko gaitasuna. Guga hobeto kudeatzen dugunok, gu kudeatzen dugu hobeto instituzioetan. Hemen dago mantra bat herri honetan EAJ kudeatzen dabela ondo, eta hori ez da egia. Ez da egia kasu guztietan betzat, ez da egia. Guk hobetzen dugu euren kudeaketa heltzen garenean instituzioetara. Eurek itxitako zorrak guk kendu egiten dugu, eta gainera proiektu garrantzituenak gero egiten dugu. Hori bebai, nik uste dut oso importantie dela hori saltzie, eta hori aditzera emotie. Eta bueno, oin, barriro sartuko naz, gaitzen barruen, Durangaldeak 3 erronka dekoz, 3 erronka nagusi dekoz. Lehenengo, kohesioa, herrien arteko indarlana, elkarlana. Danok batzen bagara asko zerrezago izango da elkarlan hori. Beraz, gure agendetan eskualderako denbora hartu behar dugu eta gure proiektuak eskualde mailan pentsatzeko denbora hartu behar dugu. Bigarrena, toki garapen aurrera egitea. Badaukagu potentzialidadea Durangaldean toki garapenean aurrera egiteko, eta hori hurrengo 4 urtetan aurrera egin behar dugu horretan. Eta azkenik, Durangaldeko biztanleen bizitza hobetzea. Hori garrantzitsuena. Hemen batzuk behintzat ez gara txarto bizi, baina asko hobeto bizi algara eskualde honetan. Eta horretarako lan egin behar dugu. Eta amaitzeko, zorionak, orain arte lanean egon zarien guztioi, lan oso ona egin dozue, egin dugu, txekupe bai egin dugu, orduen, zorion du bai, jarraituko dozuenak, lanien, Eneritz, Lorea eta Idoia, Mikel, Paul eta Lier, eta zorionak ere aurrera pausu bat emotea erabaki dozuen Ane, Irma, Josu, Ane, Egoitz, Aitor, Ander eta Ainara. Txalo beroa da noentzako. Eta oin itxiko zaituet, urrengo mankomunidadeko presidentearekin oso posik nau, hau esatiaz. Eta aurrera, Ane, txalo bat anentzako. Eskerrik asko, eta Aitorrek beak eta Jasonek esan da bien moduen, ninaz urrengo 4 urtietarako mankomunidadeko hautagai izango dana. Suposatzen doz, zuetariko asko pasoiatzen moduen, ni nire burui be galderi notzela. Segaitik neu, ez? Segaitik hartuko terabakize. Baina, etxekuekin benetan egunerokotasunien nire parte dienekin seri jo berbainoztien hemen nozuen. Bai, lan etxeko gogo itzelagaz eta emakumie, ama, gaztie eta sandoa moduen lan etxeko gogoz eta ilusinoz. Bizitzako erronka berri bat da, etapa berri bat, eta apustu kolektibo eta pertsonal bat. Konfiantza dekot nigan, eta taldien, eta lehen esan duan moduen lan etxeko gogo itzela deket. Durangaldi esetzen dut, aekan egin dut lan, eta aekak Durangaldeko herri asko esetzeko aukeri emondozte. Eta mankomunidadiek beste Durangalde bat esetuko duala usteot. Argi izti egurot, Durangaldiaitik eta bertako gaien ongaitik lanengo dugule, ero lanengo dodala. Gaur hona, Gerediagako manifestu sinatzera etorri gara. Manifestu honek EH Bilduren politika iteko modue jasotzen dau. Gardena, garbize eta herritarrona. 3 hitzetan gauza asko esaten doguz. Gardena, garbize eta herritarrona. EH Bilduren politika jardune. Jakin badakik, elkarrizketa, negoziazio eta akordioa izango diela gure lanaren oinarrize. Bai mankomunidadien eta bai zuek ordezkatzen dozu esan herrizetan. Eta zetako, herritarrak erabakizen ardatzien jarrike, Durangalde euskaldun balortzeko, ekonomikoki puntakue, ikerkuntza berritzailie, bizitzeko atsegine,
aizialdireko gozagarriz, hori guztiz eta gehiago lortu behar dugu, emakume eta gizon guztien berdintasunien pausu zenduek emonaz. Sinatuko dugun manifestuek modutan neurri zehatzak jasotzen ditu. Gure hurrengo 4 urteetarako gidalerro izango dana, zendue izango dana. Bizkaiko atiedan Durangaldie ezin da bigarren mailako eskualde bat izan, eta horrela tratatuak izan gara denbora batetik ona EAJaren aldetik, Bizkaiko jauntxuen aldetik. Bizkaian lehen marran dauen eskualde izan bidagurien. Ni Durangarra naz, izorretan bizitza asko itxot, baina nire askotan izeten naz. Elorrizon lan eitendot, klasiek emoten duaz. Horretatik guztizetatik, Durangaldien bierren ideia bat badeket, eta zuokin osatzen jongo gara ideia horrek. Durangalde euskaldun eta euskaltzale bat biogu, euskeraz bizi eta lan eiten dauena. Korrika edo euskaraldia 365 egunez praktika eruten dauena. Gauza bat zabiotzuet, ni momentu honetan, asteburu honetan enitzeke hemen egon bier. Nire asmue korrika jarraitzie isen da. Baina, hartzutako konpromisoaitik eta itzortuaitik hemen nosue. Korrika beste bide eta modu baten jarraituz. Azken batien, pertsona guztizek babesten dauen Durangaldie diogu. Gaixuek zaintzaileek, adinekuek, gaztiek eta umiek, etorkinek. Emakumiontzat inguru azkie eta ziurre izango dan Durangaldie gurogu. Durangalde ekologista eta ekologikoagorako urratsak eman behar dituena. Arro egoteko inguruni edekogu, horren adibide dekogu Urkiolako Parke Naturala. Danoi toketan jaku hori zaintzie eta esetzera moteko alegin eitie. Hoixetik hasi eta Anbotoraino mugarrabe bidien hartuz. Gune berdiek eta garbize bioguz. Horeka bat topo biogu, baserri, nekazari eta beriek be euren esparrok eukide izi esan. Horre baitie bertako jatekue ahalbidetzen dozkuen sektorietako bat. Durangaldie irize eta arrize da, kalie eta baserrize. Eta hau guztize, ezin jau pertsona bakar batek lortu. Horregaitik zuekin lan eikie gureot, horregaitik zuekin lan ebier dugu. Hau guztia da EH Bildu Durangaldien. Zue guztizeok eta ni ere bagara EH Bildu. Eta lan eiteko konpromisu hartu dugu. Bizkaian, Bizkaiko atiedan Durangaldetik, merezi dau EH Bilduren eskutik azten jarraitzie. Gozagarrizie kanpotik, lanera eta bizitzan datozen entzat. Seguru hau emakumiontzat. Berritzaile eta hezitzaile haue belaunaldi barrizentzat. Atsegin haue adinekoentzat eta euskaldunak eta entzat. Jarraitu daigun Durangalde garden, garbi eta herritar baten alde lan egiten. Eskerrik asko danoi. Azia zabalduz, Gerediagako manifestua. 2019ko udaberria. Konpromisoak. 1. Gardontasunean jarduteko konpromisoa. Herritarrei erakundeen esku dauden informazio oztoporik eta diskriminaziorik gabe eskuratzea erraztuko diegu. Kargu publikoen jarduera propioari buruzko informazioa barnean hartuta. 2. Herritarren bizitza hobetzeko
jarduteko konpromisoa. Zorroztasunez eta efizientziaz herritarren interesen alde jarduko dugu une oro. 3. Parte hartzean oinarritutako demokrazian indartu, herritarrekiko harreman iraunkor eta zintzoan sinisten dugu. Bizitza politikoa onbideratu nahi dugu eta herritarrak erabakien ardatz bihurtuko ditugu. 4. Emakumeen eta gizonen arteko diskriminazio egoerak gainditzeko irtenbide puntual eta partzialak alde batera usteko konpromisoa. Hori dela eta emakumeen eskubideak erabat bete daitezen lan egingo dugu. Egungo sistema gainditzen saiatuko gara eta gure jarduera politikoa eta erakunde jarduera hildo horretan eredugarri izateko konpromisoa hartzen dugu. Eta 5. Desberdinen arteko elkarrizketa, negoziazioa eta akordioa. Euskal Herria Bilduren lan metodoa indar metaketa bilatzen duena izango da. Pertsonak bildu, hitz egin, partekatu eta erakundeak kolorez jantzi. Eskualderako 5 proiektu. 1. Durangaldeko bidegorria. Durangaldea bizi eta jasangarrirako bidean herriak lortuko dituen bidegorria bultzatuko dugu. 2. Zientzia parkea eta energia berriztagarrien poloa airearen kalitatea kontrolerako sarea barnebiltzen duena. Eskualdeko ekonomia hazi eta diversifikatzea behar du. Durangaldeko bizikalitatea hobetzeko apustu garbia egiten dugu. 3. Gizarte zerbitzuen karteraren garapena. Erakunde desberdinen elkarlanaren fruitu izango da Durangaldean gizarte zerbitzu gehiago martxan jartzea. Indarkeriaren biktima diren emakumeentzako arreta etxeak eta bar. 4. Eskola jangelak bertako produktu ez hornitzeko egitasmoa estrategikoa gauzatu. Eskualdeko behar izanak bertako produktu ez hornitzea posible egin behar dugu. Bertan elikagai gehiago ekoiztea lortuz eta horiek merkataratzeko bideak zabalduz. Eta 5. Eskualdean turismo jasangarria bultzatzeko plan estrategikoa gauzatu. Durangaldeak turismorako aukera paregabeak eskaintzen ditu. Ingurumenaren etorkizuna baldintzatu gabe bertako biztanleentzako aukera bihurtu behar ditugu.